izan done, gu DBH3ko ingurugiro ordezkariak gara. Eta aerotermiaren funtzionamendua nolakoa den eta zergatik instalatu duzuen jakin nahi dugu. Bueno, galdetu nahi duzutena. Bai. Elkarrizketa hau egiten ari zaizugu. Pizka bat aerotermiaren funtzionamendua nolakoa den jakiteko eta zergatik instalatu duzuen jakiteko. Bai, batez ere DBH3ko ingurugiro ordezkariak gara eta hori gure ikastola gure ustez energia berriztagarriak eta hori hartutako pausu horiek, no? Azaltzea garrantzitsua iruditzen zaigu. Oso ondo. Zuek esan galdetu nahi duzutena. Zergatik erabaki zenuten aerotermia instalatzea eta ez beste aparaturen bat? Bueno, ikastolak zeukan behar bat. Momentu honetan, orain arte geneuka galdara bat gasoleokoa. Eta gainera galdara horrek urte asko zituen, eta gainera gasoleokoa izaterakoan ikusten genuen derrigortuta geundela hori aldatzeko, ez delako bat ere jasangarria. Emisioak egiten dituelako, CO2 emisioak, eta orduan sortu ziren bi kontu. Sistema aldatu behar zen, kendu behar zen gasoleokoan, eta bilatu behar genuen irteera bat ahalik eta jasangarriena izatea. Sortu zen aukera, Eusko Jaurlaritzatik irten zen diru laguntza bat hori posibilitatzen zuena. Diru laguntza hori da kooperatibei bere inbertsiotan laguntzeko, eta orduan ikusi genuen zala aukera ezin hobea. Orduan egin genuena izan zen, begiratuko dugu ze sistemak dauden eta horien artean aukeratuko dugu. Aerotermia ikusi genuen, alde batetik, sala oso jasangarria, gero bestalde dauka bentaja batzuk beste sistemekin konparatuta. Adibidez, egokitu daiteke leku bakoitzean eduki dozu temperatura ezberdinak eta balio du kalefaziorako, baita ere ur berorako, baina ez bakarrik berotzeko, baita ere balio du freskatzeko giroa, haure egokitu bat bezala. Eta ikusten dugunez gure klima aldaketa gora doanez, hemen batzutan ukitzen dugu udan temperatura oso altua klasetan. Beraz, horrek posibilitatzen zuen, alde batetik ez da gauza bera zuen DBH3 zaudetenean lanean mugitzen edo aurreskolan umeak daudela txikitsuak geldik, temperatura ezberdinak behar dira. Behar ezberdinei egokitzeko eta baita ere neguan, udan horri erantzuteko oso sistema egokia zen. Nola da bere funtzionamendua? Hau da, guztiz berriztagarria da? Berriztagarria da, zati batean elektrizitatea erabiltzen du, zati txiki batean. Elektrizidade hori sortzeko, segun eta ze sistema erabiltzen duzun, esan aldo oso guztiz berriztagarria dela ala ez. Alde batetik, bere funtzionamendua oinarritu izan da, kanpoko airearen beroa hartzen. Orduan, zu kanpoko beroa, airearen bero hori, erabiltzen dozu ur zirkuito bat, ur bat berotzeko. Eta ur hori mugimenduan egon behar denez, behar dozu elektrizidadea. Elektrizidade hori sortu alduzu edo sistema fotovoltaiko batekin, edo eolikoa horren arabera izango litzateke guztiz berriztagarria ala ez. Baina plaka batzuk teilatuan guk hemen ez dago teilaturik, beraz horrela ez. Segun eta nondik lortzen den elektrizidade hori, izango da, erabat jasangarria ala ez. Baina beste sistemekin konparatuz, orain arte nuena, hori zalantzari gabe, galdara bat denuen, erretzen zen erregai bat, fosila, CO2 asko askatzen zen, eta orduan
horrekin konparatuz zalantzari gabe. Orduan guk egiten duguna da, kanpoko beroa hartu, erabiltzen da bere beroa berotzeko ura, ur horrek berriro ematen dizu beroa askatu egiten du barruan eta berriro sistema zirkuito baten bitartez erabiltzen da. Nahi baduzue daukagu begiratu aldozue bideo batean nun agertzen den sistema osoaren funtzionamendua nolakoa den, baina oinarria horretan datza. Gauza da, nondik hartzen dazun energia, horrela sistema jasangarri ezberdina daukagu. Geotermia, kasu horretan lurreko barruko temperatura hartuko genuke. Kasu honetan, hori erabili beharrean hartzen dugu airetik. Airean dagoen beroa. Apurtu egiten diogu eta erabiltzen dugu gure sistema berotzeko. Eta zer suposatzen dugu ikasleentzat? Hau da, onurak ditu? Bueno, lehen komentatu dudan bezala, egokitu daiteke behar ezberdinetara. Orduan, hemen ere, gelaren arabera, ikusten da gela batzuk dutela askoz temperatura altuagoa, berez, orientazioa kontuan izanik, segun eta zenbat ikasle dauden, ze adinekoak. Orduan, egokitu daiteke behar guztietara. Baita ere, udan, neguan, kasu batzean freskatzeko edo berotzeko. Eta gero beste alde batetik, baita ere ikasleentzako ikusten dugu beste onura batzuk daudela. Ze aldaketa honek utzi digu ikastolako espazio batzuk lehen ezin zirenak erabili, momentu honetan erabili ahal izatea. Ikusi bazuen nola administrazio guztia aldatu egin dugu, hor erdian galdara zeon. Orduan hori ezin zen modu horretan erabili. Orain, aldatu dugu espazioan erabilpena eta horre gainera utzi digu ikastolako sarrera nagusia aldatzea. Lehen hor erdian galdara egonik ezin askoa zen. Oraindik inguruko obrak oraindik ez dituzte bukatu, baina bukatuko denean, laizter izango dela, eukiko dugu aukera ikastolako sarrera aldatzeko horrek ekartzen duen onurekin, ze alde horretan eukiko dugu dana peatonal izango da, oinezkoen esparrua, orduan ikasleentzako asko hobeto. Sarrera honetan, sarrera guztia oso egokia. Nola bururatu zitzaizuen aerotermian jartzea, hau da, non zuzendaritza edo kontseiluan edo, eta nolako izan zen kideen erantzuna? Ikastola dakizutenez kooperatiba gala. Kooperatiba bat izanik, arteskaritza kontseilua dauka. Eta arteskaritza kontseilu horretan, daude 12 kide, batzar nagusiak aukeratu egiten ditu kide horiek, eta hauek banatu egiten dira lantaldeetan. Orduan dago lantalde bat, dala obrakoa. Orduan hor daude adi, ea ze obrakin behar diren, hemen ikusten zen galdara, aldatu behar da, eta gertu zenean aukera, diru laguntza hori aterazelako begiratu zuten, zein zen sistema egokiena, eta hor beraiek egin zuten ikerketa bat, eta nola ez, ikusi zuten aerotermia sala egokiena gure beharretarako, lehen komentatutako onurak dituelako. Orduan hori eraman zuten arteskaritzara, eta onartu zen, eta ipini izan martxan. Eta zerbait gehiago komentatzea gustatuko litzaizuke? Sistema honek posibilitatu digo, lehen komentatu dudana, obra bat bideratzea ikastolako sarrera guztia eta aldatuko duena, eta pentsatzen dugu horrek ikastolako bizitzan aldaketa handia ekarri alduela. Ze egongo da komunikatuta oinezkoen esparru batekin, eta orduan pentsatzen dugu ikasleentzako onura handia ekarriko duela. Gu hori inguru giro ikasleak izan da, eskerrak eskatzen dizuegu, ahalik eta gure ikastola ahalik eta berriztagarri izatez. Horrela izan.